Ondo etorri bideo berri honetara. Gaurkoan prestatu dudan bideoa ere idazlanaren ingurukoa da. Baina horren aurretik hitz egin nahi dut apur bat, eni lagun batek idatzi dit, Mikelek, eta laguntza eskatu dit. Andoni, 6 aldiz egin dut azterketa, ez dut gainditu, eta ez dakit benetan zer gertatzen den. Orduan, eskatu dit laguntza, lanean edo zer egiten duen txarto edo zergatik ez duen azterketa gainditzen, ezta? Bueno, prestatu dut hemen, horrela, kontzeptu mapa horretariko bat, zergatik ez dut azterketa gainditzen. Lehenengo aukera izaten da, ez duzula maila nahikorik. Ez duzu azterketa gainditzen, ez daukazulako maila nahikorik. Zer egin dezakegu horren aurrean? Ikasten jarraitu. Zer da ikasi niretzako? Niretzako ez da liburu bat eta gramatika ikasten hasi. Ikasteko egin dezakezuna da, igual telebista ikusi, primeran plataforma dago orain ETBk atera duena, irratia, irakurri, ez dakit, euskaraz jolasten ibili, edo horrelakoak, edo zure lagunekin geratu eta kalimotxotara gonbidatu. Horrek ere, euskaraz hitz egiten baduzu, horrek ere lagunduko du. Hori ere niretzako ikastea da, Mikel, ordan gogoratu lagunekin, eta hori esango didazu. Beste aukera bat, zein da? Badaukazula maila nahikoa. Orduan zer gertatzen da hor? Kasu batzuetan irakasleak esaten du ez daukazula maila nahikorik, baina ikasleak uste du baduela. Orduan, nik beti kasu honetan esaten dut, irakasleak ez badauka uste badu, ez daukazula maila nahikorik, baina zuk uste dauzu baietz, izan euskaltegiko irakasle, izan partikularrekoa, nik beti egingo dut irakaslaren alde. Horrek esan du niretzako ez duzula maila nahikorik. Eta orduan, zer egin behar da horren aurrean? Ikasten jarraitu, irakurtzen jarraitu, telebista ikusi, irratia, komikiak nahi duzuena. Beste aukera bat dago. Nik maila nahikoa dut, eta nire irakasleak ere dio maila nahikoa daukadala. Orduan zer gertatzen da hor? Kasu horretan, ez duzu egiten azterketan eskatzen dutena. Ez dago misteriorik. Maila nahikoa badaukazut ez baduzu azterketa gainditzen, zerbait egiten duzu txarto. Egiten dituzten galderak ez dituzu erantzuten, edo horrelako zerbait. Orduan, gaur ikusiko dugu, zer den azterketan eskatzen dutena, idazlanean, eta zer den egin behar duzuena. Orduan, normalean egoten dira bi eredu azterketan, aukeratzeko bi, bat izaten da gutuna normalean, eta beste iritzi artikulua. Orduan, lehenengo gaiarekin goaz, hau da, ikasbiletik ateratako azterketa eredu bat, benetako azterketa bat, ez dakit ze urtetakoa den orain, baina, hau, noizbait, abeko azterketan egon da, C bat mailakoan. Orduan, hemen daukagu. Jostailu katalogoetan sexismoa nagusi. Beti eukiko duzue, egoera bat, eginkizun bat, eta gero lagungarri batzuk. Irakurriko dugu egoera. Zure etxeko postontzian jostailu marka ezagun baten katalogoa jaso duzu. Deskentzako eta mutilentzako jostailuak daude bertan. Eta oso rol matxisten erakusgarri dira. Badokago egoera. Eginkizuna. Idatzi gutuna, badakigu gutuna dela. Ze egitura dauka gutunak? Gutunak izaten du data bat, jarri behar duzu normalean eskuman, ez da, gutun normalak bezala. Hasierako agurra, gero gutuna bera, amaierako agurra, eta sinadura, hori da egitura. Orain joango gara satika ikusten. Idatzi gutuna jostailu etxearen arduradunari. Bertan, adierazi zure desadostasuna katalogoan egiten den generoen arteko bereizketarekin. Hor badaukagu lehenengo egitekoa. Orduan, gutunean egingo duguna, lehenengo paragrafoan jarriko dugu sarrera, hor normalean
gutun bat jasotzen duzunean, jakin behar duzun nork idazten duen, eta zergatik, kontestu apur bat izateko. Bueno, egingo duzue sarrera hau, egoerarekin, eta gero, urrengo paragrafoan jarriko duzu, hemen esaten duenan. Bertan, adierazi zure desadostasuna katalogoan egiten den generoen arteko bereizketarekin. Hori da zuen lehenengo paragrafoa. Paragrafo horretan, ezin duzu esartu beste ideiarik. Hau da, paragrafo bat, ideia bat. Bagoaz horrengora. Azaldu zer nolako garrantzia duten jolasak eta jostailuek aurren heziketan eta gizarteratzean. Hori izango da, urrengo paragrafoa. Azaldu zer nolako garrantzia duten jolasak. Vale. Urrengoan, eman argudioak jostailoen iragarkietan sexismoa desagerraraz desaten. Eman argudioak. Eta gero eskatzen du. Eta azkenik, egin proposamenak sexistak ez diren jostailu katalogoak egiteko. Gure bosgarren paragrafoa izango da egin proposamenak. Gero jarriko dugu agurra eta sinadura. Hori da eskatzen dena. Ez badukazue ideiarik zer idatzi edo nola idatzi, hemen dauzkazue lagungarri batzuk. Erabil daitezke, ala ez, normalean esaten dugu erabiltzeko gutxienez bat. Vale? Hori da, eta klaro, hemen hau da matematikako azterketan bezala. Eskatzen badizu, perimetroa, azalera eta volumena, eta zuk hemen espauzu erantzuten hiruretatik bat ere, zer daukazu? 0 bat. Eta hemen gauza bera, espaduzu hemen esaten dizu zer egin behar duzun, bai? Adierazi desadostasuna, azaldu zer nolako garrantzia duten jolasek, eman argudioak eta egin proposamenak, 4 kasu honetan. Espadituzu erantzuten 4, agian ez duzu gaindituko, erantzuten badituzu 2, txarto goazia, bale? Horrek balio du gutunerako, zain iritzi artikulurako. Orduan, urrengo azterketa, hau ere ikasbiletik hartutakoa, azterketa erreal bat, bigarren gaia, maskotak ez daude oporretan. Egoera, Espainiako estatuan 110.000 txakur eta 40.000 katu abandonatzen dituzte urtero eroen jabek, gehienak udapartean. Areago, zenbaitek tratu txarrak eman edo eta hil ere egiten dituzte. Zigor kodean delitu gisa jasoa dago jokabide hori. Vale, momentuz, egoera bakarrik ez dakigu zer egin behar den. Eginkizuna. Oporrak iristear daudela aprobetxatuz, idatzi artikulua. Vale, badakigu iritzi artikulua dela. Ze egitura dauka iritzi artikulu batek? Iritzi artikulu batek beti izaten du izenburu bat, eta gero idazlana bera, artikulua bera, eta amaieran sinadura eta data. Hori da egitura. Vale? Eman zure iritzia egoerari buruz. Vale, hemen gauza bera. Lehenengo paragrafoan egingo duguna da sarrera moduko bat. Hor kokatuko dugu gaia egoerarekin eta baina kokatu bakarrik. Hau da, aipatuko dugu gainetik gai hori, ez gara sartuko zuzenean zure iritzia ematen edo proposamenak egiten edo irtenbideak ze hori egiten baduzu, gero urrengo paragrafoak izango dira errepikapenak eta ibiliko zara ez dakizula zer idatzi behar duzu. Orduan, egingo dugu sarrera hori eta gero hemen daukago. Eman zure iritzia egoerari buruz. Hori izango da gure bigarren paragrafoa. Eta gogoratu, paragrafo bat, ideia bat. Orduan, ez du nahaztuko hemen besterik. Adierazi zer sentierazten dizun, vale? Adierazi zer sentierazten dizun, eta proposatu irtenbideak. Proposatu irtenbideak. Vale, horretarako dauzkazu hemen lagungarriak, eta gero amaierako paragrafo bat ere jarri daiteke, laburpen moduko batekin, iritzia sartu, eta amaieran eginda. Sinadura esaztu eta data ere, ez? Hitzak bai gutunean, bai iritzi artikuluan izan behar dira 300 baino gehiago, 300 bat esaten dut nik, ze hortik bere egiten baduzue, puntuak enduko dizkizuete. Orduan, nahikoa ekiko duzue horrekin. Eta hori ze da, Mikel,
azterketan eskatzen dena. Nik uste dut zuk badukazula maila, zure irakasleak ere hori uste duela, baina nik uste dut orain arte esenuela erantzuten azterketan eskatzen zutena. Orduan, bideo ikusi, eta esango diazu, sortea dagoen urrengoan, eta animo, eta gogoratu ikasten dela ere kalimotxoak hartzen, bale? Venga, Mikel, agur.